Bueno, Audacity-rekin zuzenketak egiteko beste modu bat landuko dugu orain. Ikusi. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ikus dezagun. Zenbakien artean hemen baten bat falta zan, ezta? 1, 2, 4. Izane, 3 falta zan hemen, ezta? Entzun dezagun badazan izanetatzeko. 2, 4. Vale. Egingo deguna da 3 egon behar zantokian pista zatitu hortarako editatu, zatitu eta oain 2 pistatan daukagu. Zer egingo dugu? Hemen jarri eta 3 grabatu. Entzun dezagun. 3. Bueno, grabatu dugu 3, baina atzean gehiegi daukagu, hori moztuko dugu, sobratzen zaiguna, eta denborak baturatuko ditugu. Hortarako mugimenduzko lerratzeko tresna erabiliko dugu horrela. Ekarriko dugu bukaeraraino, eta entzungo dugu orain, aber, 3 segidan nola egiten dan. Itxuen, gutxi gora bera, bueno, berriz ere mugitzeko hautapen tresnara bueltatuko gea, hasierara, venga. Ekin zuzenketak egiteko beste modu bat landuko dugu orain, ikusi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bueno, ja egina dago, orduan orain egingo duguna da 3 pistak bateratu. Hortarako 3 pistak markatu, ikusten dezu ilunduta daudela 3ak, eta proiektua nahazte bizkorra aukeratu dugu. Nahazte bizkorra. Hortxe daude, ja, pista bakarra. Bueno, hemen ere ikusten genuen genuela beste zer zuzendu. 7 inguruan izango zen, ikus dezagun. 7, 8, 9, 10. Bueno, hemen ikusiko dugu 7 hori nola zuzentzen dugun, ikus dezagun. Gaizki okertu naiz barkatu. Entzun nahi nuen eta eman diot grabatzeko. 7. Bueno, a ber, zabalduko dugu pixa bat, hasierako uin gehienak soberan ditugu, zabalduko dugu pixa bat hobeto lokalizatzeko. Segurazki, bukaerako hau da 7 zuzena. Ez, gehiago da. A ber, hemen dikan hasita. 7. Vale, orduan, hemen dikatzerako guztia, markatuko dugu, tak, eta oin etzerako guztia, hau izango da sobran dagoen guztia, ber. Hori moztuko dugu, eta ber nola gelditzuen, ikus dezagun. Hor zaba dago sobran, hau izango alda. A ber, pixat luzeago. Entzun dezagun berriz, badezpede. A ber, 6 izango dago. Ia ber noraino aldegatzen dan, a ber, hau dan, za, hori, edo gehiago. Hori da, hau da sobran dagona, ezabatu. Vale, bukatuta.